Alta guztiak, garazte helburu zuten mintza eremu hartako edozein etxetako premu edo andergai hitz emanak ginen. Etxeko jaun handien, apezen eta notableen bortitza haragian txertatua izan zitzaien azken ondareko zutabeak ziren gure etxekoak. Mututasun alegera eta umil baten ekinaz iharduki zutenen aurrak aldizgu. Intzidente horretarik landa 10 urtez ez nuen joanezene bideetan errenkontratu. Handik laster gertatu zen Behialako bigarren karlistaetako arma gordagiaren afera larria. Bilkura abiatu aurreko arratzalde hartan ordea, tipustapazean joanez harrapatu nuen karrikan. Espaloiz aldatzeko tentazioa menperatu eta agurtzera joan nintzaion. Astapenean, eleak karroin agertu baldin baziren ere, ahaztura edatu zitzaigunean, gerora giroa berotu zitzaigula aitortzekoa dut. Mende bukaera naziaren bezperan Euskal Herria kolpatzen zuten gaiak mailaratu genituen, duzez bailitzan. Euskararen biziraupena, ikastolen estatutua, joanez bera pribatuaren aldekoa zen hala izateak ikastolen irakaskuntza eredua hobekien segurta zezakelako, preso politikoen hurbilketa, amnistia, mundializazioaren aurkako nekazaritzako ekimenak eta Euskal Departamentua. Nik joanez betiko ikasle berantiar ezagutu eta onartzekoa nuen alabaina, modestia faltzurik gabe azaltzen zidanaren arabera, ez zela gaizki heldu Euskal Herrian. Alderantziz ederki errezitu zuen sozietatean, herrikoaren eta botere publikoen aldetik enpresa sortzeko diruloguntzak erdietziz, informatika etxe txiki eta polita hasi zuen.